Eguno da, lehenik eta behin eskari asko, hona etortzeko dialdu jazuen invitazioa datikan, eta beste gabe, hasiko gara. Motxa bat, gero Lurdesek jarraitu hori berbai dut, nik ingo edolako sarrera orokor moduko bat, gero Lurdesek zehaztasun gehiago esango ditu, zaharro gintzei buruz. Eta, izen duru hau botazien, hemendik gane, zaharro gintzaren garantzia gure historian, hor, euskal gauza sartu lehik, zara izen duru horren barruan, nahi da nahi buruz zeitu daukera bat, nire pixak saiakera bat inden, guendalan 1000 urteko kontu honekin nabiltzala, garai hartako zaharro gintzei buruz orokorrian, ez altzo daokio nahi bagari, baizik eta Gipuzkoa eta okionez, ze esan dezakeu dazkau informazio apurrekin, dokumentua batetik eta arkeologia bestetik. Hemen, hasieran, komentateko ditutik irudi bakarra bai, bada beste zehatze baino, abek ekarri ditut, eta, ikuste zuen, irudik dira berriak, zara, nire urteko kontu ez da geze ikusi, 17. mendekua dira, baina pixat, bi irudiabek jarri ditut, batetik gain ikustelako itxasua, Donostiko badia da, gaztelua, goia, eta hemen, itxasuntzi bat kailikada batzuek botatzen, itxas kontuak, eta hor frantzesez Marchane Vivandie, Suban Lacour, hau da, Luis Amalaugarrena etorri zanean zehala, endaira, eskotu, hau zehala, Jesus, esango, Beogiako inguru hori da, eta hor, garunean Isla de los Faisanes, onde ditzean, hortan horret zituen, behen akordioak eta Espainia eta Frantzia ebilizian urte gordo batean garen otra gerra, hor sinatu zuten igual zute izango zuen Tratado de los Pirineos. Hor, testu inguruan hor Gortia etorri zanean, Frantziko Errebia etorri zan, Euskal Herriera, eta atzetikan, hor esaten bezala, komerziantes bibanderos, hau da, janari ekartzeruenak, Gortien atzetik dikoazenak. Hemen ikustea, nola dirian hemen ikertu bat digunek, ondo ikustea, hor nola dirian janari prestaketan, eta hemen gardia ze batekin barriga batekin, eta hor da biltza, ez dakiu ardua, zahardu izango, baina, pixat, irudia karri baitare, hori adik ez duela, zagardua dela, merkataritzan sartuko produktu bat. Eta lehen aitatu etena, guendala 1000 urteko zaharro gintzai buruz zoze esateko garatian, arazoa dakau, benetan datu gutxi ditugula. Hori da, arazo nagusia ez. Bestia beste, aipagarrikina da, ez? Gipuzkoa bea aurreneko aldiz dokumentu batean aitatzean garaia da 11. mendian. Oso berandu, esan nahi dut, beste lurralde batzuekin alderatuta, Euskal Herrian bertan, ez? Naparroa bertan, noiztik daun dokumentazioa Naparroko kontuetaz aitzean. Aurreneko aldiz Gipuzkoa zako genduke historian sartzean, hitz bezala, hain zuzen, guedala 1000 urte. Eta, 1000 urte asko irutuko zaigu, baino egile esan da, herriaruak bere honenak eman zituen,
Garaiontako bere honena eman da zeon herrian. Hori batetik, gero, arkeologiei daukionez, batez ere, urteak badia, arkeologia garatzen ari dela, gure lurralde honetan, baina batez ere, bi arlo nagusitan eman ditu emaitzak, esango genduke. Batetik, lurralde antolaketaren gatian, alegia nola antolatuta zion gure gaur eguneko probintzidia dan hau, ze bizileku zeuden, ze egitura zeuden, ze, datu hori buruz, da batez ere ikertu dira gazteluak, zuko zen dituzten, handa hemen, hauza gaztelu dala, mendikute dala, hau dala, bestia dala, gaztelutan indago lanak, eta bestetik baita ere elizetan egindako ikerketak. Askotan, eliza berritu behar dela, eta berritzeko aitzaki horrekin ez, normalian gaur egunean, kalefazio da nola berditu bizitzeko, elizetan kalefazio eta netxek eta aztianean, azpilean arrotu inberizatia, orduan, arkeologia lanak bihar izan dira, hainbat elizetan, eta aztarnak azaldu dira, eliza horien azpitan, azaldu dira, eta hemen, azaldu dira, gare-gareko eliza zarrak, eta haien inguruan zeuden eosketak. Hori gaur egunean gure lurraldien ez da ematen, gaur egunean elizetik aparte ditugu kanposantuak, kanposantu oso berriak dira, kanposantu urte dituzten, eta lehen unu sartzen zituen baildakoak, eliza barrutan sartzen zituen, baino lehenagoko garaitan, guetala bidea urtera juten bali bagea, eoste zituen elizan inguruan. Eta hori gaur egunean guandigan, nahikoa dugu, Lapurdira gutia, Lapurdiko eleizetan guandigan, erdianoko eosketa sistema hori indarrian dago. Hilarriak dabe elizaren inguruan. Hau da, eliza ez da eraikuntza bakarrik, da eremu bat, eremu sakratu bat, el campo santo. Lur sakratu bat, hori da eliza. Zu lurronta sartzean momentua, nahiz da eraikuntzara sartu ez, eliza barruntza. Orduan, hortian, eta gero bestetik, jarduera ekonomikoi dagokion ikerketak abeguetik berdiagoak dira, eta batez ere, emaitzak izatea burdingintzari dagokionez, entzuko zen dituzten zepabideak bat ziala han eta hemen eskorialez, zatean gazteleraz, eta zepaldi horien inguruan indako ikerketetan topatu dira aizeolen azkarnak. Aizeola igual baita ere igual entzuko zen dituzten, burdinolako bezautu ditugun burdinolak, nola bait, gure garaitara iritsidan oroimena dia urak moitutako burdinolak, ez? Miranda olako olazarra, o pautako partian daun, arian daun, ez dugu nizena entortzen, handia da, bestia martxan gara eta zahar beretu eta martxan gara, alegia bai auspua eta bai mailua uran indarrakin, indarri draunidekuakin bortzezian ola zarranbideak, baina ola hori gain zuzen, 13. mendezke ostikan hasi zian edatzen. Lehenagoko burdinolak zian tikiagoak asko zen, eta guztiak, bai auspo boitziak eta bai mailulanak, dara norbean indarrakin inberizate zian aizeolak. Aizeolak 18. mendian jarri ziren izena, ikuste zituzten zepaldiak ganta hemen esate zuen. Lehen, nola goitzote zituen auspua eta aiziari goituko zituen. Etzaien burutigan pasa, bat ikutezala auspua egiten, nola gokontigan etzaien okurritzen. Hor da, aizeolak. Eta baita ere arrantzai dagokilean datuak topatu dira, han eta hemen ez, batez ere kostaldeko ere moetan, indian diskuteta, Barremilean, Donostian, Getarian, eta bar. Bale, hor
Orduan, nik hartzuei sozioa adierazteko, datu horiekin hor ez dezue zagaztik eta zagardo gintzaik ikusi. Horko indizuetan, ze hortan, zarena hortan, hortan izte zan behar. Guazen beranduako garaitan, eta beranduako garaitan, Jon Lurdeseko beto adieraziko ditunak, batez ere, hiru ardatz nik adierazi nahiko nituzke, batez ere 15, 16, 17 mendetako dokumentuetan ikusten deguna ardatz bezala hartuta, ikusten dugu zagarduak zertan zun garantzia gure lurraldean. Bueno, batetikan, nekazaritzaren ekoizpen nagusia izan benekin. Alegia, izan soberakin sortzaile nagusia. Alegia, ez itxeko biharrak asetzeko aina o etxeko biharrak asetzea zuzendutako jarduera bat, baizik eta itxeko biharrak asetu ondoren, etxetik kanpoa saltzeko aukera ematezun ekoizpen bat. Eta hori oso garrantzitsua da. Gaur egunean frigorifikuak eta bidea adelantu dazkau, eta ez gara konturatzen azkenian, botore eman da, tiriki eta antxe txoixok eta xerrak eta nire guztia, zeta dara eskura dakau, baina garai bateko ekonomia bai arrantzan jarrotu zianak eta bai nekazaritzan jarrotu zianak, etekina ateatzeko modu bakarra, frigorifikoek eta elektrizitateek eta ez arretzeko garaian, nola baitu, ben lanai etekina ateatzeko modu bakarra zuten albalik bada nola baiteko konserva bat, hau da, epe luzea iraunkor mantentukoan zerbait garatzia. Alegia, txerrekin hilezkeo, txoixuak edo gode azpikuak hil. Txerri duzu ez du jako gaur, eta bihar zeko ziak liberalde. Eta zaharra ginen berdin, zahar ustain da, zenba zahar jango ditu. Jango ditu, 2 kilo, ez? Eta zio, gainuntzeko zen, arra jateko. Eta berdin gertatzen, arraia harrapatzeu, harrapatu, zarekat, tonela da gantxo, eta guk kostakoa gehan agale, esaten du, loita guantxoi berazteu lan egin. Alegia, atzoko antxua iretzat, ulertzen. Orduan, bere ala inberreko gauzak eta bere alako hortatik aparte, nola baiteko konserva bat inberreko beharra zen. Eta hori zen helburu nagusia. Zer horrek batetikan, etorkizuneako elikadura bermatzezun, baino bestetikan bermatzezun merkatura ertetzeko posibilitatea. Eta hori da askatasuna. Hori da askatasuna, zezu lotuta bali mazabe eguneroko bizi horretara, alegia, gaur eizain da jango jau, eta bihar eizain jau jango, hori oso gogorra da. Hor ez da askatasunik, hor lotuta, zabe? Eta merkatura bateatziak, aukera matizu, beste etekin batzuek eta beste aukera batzutan muturra sartzeko eta zure bizi egoera xamurtzeko. Hor sortuko ja, ezagutzen dugu, igartu behitin modelo hori, basarri haundi horiek, hau da benetako hemen jartzetena. Jarduera agroindustrial bat, alegia. Nekazagintza batez ere nekazariek nahi dutena da nolabait hortan sartu, merkatura bideratu, hori dalako aurrea egiteko modua. Eta noski, basarri eta lur jabiak errentak kobratzen dituztena, errentak nola kobratu erditu basarri asko ditu jauntxo batek. Zagarretan, zagardotan. Orduan, hor bekareko nola baiteko nekazaritzaren industrializazio bat. Eta benetan, ikusi biztik ez dara basarri hori benetako faktoria batzu. Oda, zagardu egiteko faktoria batzu. Eta noski, etekin hori guztia
Zan duen, merkatura zertako. Alegitea, gutano zagardo gildia baginean, gutano bazarretik biziko baginean, nigin dago zagardo zuek erosiko altzen dukete. Itxian eukita zuek. Altzen dukete, erosiko noski, ez? Ordan, horrek berdu baitare eskari bat izan behar du gure gizarte honetan, beste jende bat, beste jarduera batzutan jarduteana, eta zagardo gintzan aritze ez dala, eta zagardua berduna. Eta jarduera hori zindia, jarduera hori dira, hain zuzen, itxasoak lotutakoak, eta beste industria jarduera. Gure herrian, nagusiriena, noski, burde nintzen. Castellanos esatea, ¿qué es antes, el huevo o la gallina? Arrapasak, ez? Zein garatu da lehenugo, ze jarduera hasi da lehenugo, ze alkarkin lotuta dabe, erabat ustartuta dabe. Industriaren garapenarekin, zagardogintzaren garapena. Industriaren berakadakin, zagardogintzaren berakada. Nola baiteko gure lurraldian, batez ere, 18. mendian eta bar, nola bait, ekonomia horrek tope indunean eta pixka bat horrelako ruralizazio prozeso bat ematen denean hartua ekarri denean eta bar, zagardogintzaren bere ingo du, industriaren gora itestulako. Alegitea, lotuta dabe industrial garapena eta zagardogintzaren garapena. Erabat, alkargin ustartuta dabe. Eta zergatik, balero esan deunagatik. Ura, gure herrian bitu, ura urfalta iganezte, urfalta izan, eta iturriak nun nahi dabe, hori egitea, baleo ekarri berda, ura. Iturria jaunta ekarri berda, eta gero ekartzia duza bada, eta ur hori, gaur honi iturriak eta koloro egin. Zer egin da, bai. Arti, botella zartu eta freberitiko zartu, eta egunetan. Urakin gertatzea, beste gauza guztiakin gertatzea, oso erabilera motxa dakala. Temboa idauk egionez, Orduan, zagardua izangoa nolabait, edari nagusi. Gainera, badakamzte izango garela, ura nolabait potabilizatzeko sistema bat dala. Ze dokumentutan baitare ikusteana da, normalien zagardo utza etzana da, subitzen. Zagardua uragin naztuta dokumentutan ahitatzen da sidra pura deitzen dioten. Eta normalien uragin naztutzen da zagardo hori. Orduan da, edaria bermatzeko edari orokorra izango genduken, ez? Eta noski, industrian lanian dabiltzanak, jarri zetezte burdinola batien. Kinkikanka da bezala munduan izerritik jarra botatzen. Zagardu entra beharai, eta asetu aldeia, eta itxasuak berdin. Bai, arduare eraman lehiketea emate zuen, arduare, baina ardua da problema bat, eta, getaiko vaporetan da, gueltala gutxi gendu duen, ardua. Ardua izatezan, antxotan da, atunetan da biltzien vaporea gaitan da, arrantzalea izuten eskubideetako bazan, barrika guztien ikite dut esan, vaporien. Ardoarekan. Eta batzuek, egotezian eguzien mozkortuta. Batzuek bazian, beti barreka agilean. Zatua bete eta zatu eitira eguztien. Zare lanian. Zaria botatzen ezanean, hanka kateatzen baizu, ahuko zaizule, aspiran. Zare eta guzti eta kriston jorna egin da. Zagarduak badaka beste zera hori ez. Alegitea, zurta asko inberdala, moko dio harrapatzeko. Orduan, izakoa jarduera horiekin lotutako edari bat. Jarduera industrialekin eta jarduera itxas jarduerekin. Eta gaina, bat bestiaren garapenarekin erabat ustartuta gabe. Bai zagardoitza eta gaintzen guztire. Hau, argazki orokorra hau inda, azkeneko datu ere aitatu nahi. Hori hola izan da, zagardogintzak bilakatukoa benetako negozio estrategiko bat. Batez ere, errentak
Sagardotan kobratzen dituzten jauntxo horien ikuspegitik. Eta hori oso ederki ikusten da dokumentutan deitzen zaile hori kosetxeros de sidra. Deitzen zaile, amazkigarren mendian, 18. mendian, Gipuzkoan daude, hainbat kosetxeros de sidra. Eta batez ere, goera hori, bat eta kostaldien bagarrik. Eta saltzen dira, eta hori dira, alegia, behen negoziotako bat da, barrentak sagardotan bildu, eta berduna izaldu. Burdinoletarako, eta batez ere itxasoko kontutako, itxasuak zer gertatzea, itxasontzi handi horiek horritu berdia janariz, horiek gabitzez garen mendika horrituta, ez zuten aukerigan behen itxas bidai horietan gero ino horritzeko, pasio batea, Ameriketan zijoazten itxasontziak nun gelditu behar duen. Hornik eta berbatzeko, ez? Entzeziak, hornituta. Ordan, hemen Euskal Herrian hornituko dian barkatu itxasontziak, edaridein dagokionez, hornitu dituzte sagardoz batez ere. Txakoleinen ez hartzea, beste ardo batzu ere burdeoztuak eta barda ekartzea dituen, eta hornitzea dituzte, baina batez ere sagardua da hornikuntzaren oinarria. Eta hainbestean nioko estrategikoa da kontu hori, ze bai udal legediek eta bai provintziako legediak, foruak, legiak dabe, galazteruenak kanpotik zagardua, adibidez Lapurditik zagardua honen ekartzea, galazin gaue. Zagari gamba, jauntxotik esan gaue, bai. Guain zuena ez zuela eta honea zagardu ekarreta, ez, hemen gure zagardua da, saldukoan hau da, negozio estrategiko bat. Hainbeste daño, ze pasio batea, zuek konturatu zaitezte zertaz egean, adibidez, Lapurdiko bale flotaren zati handi bat, bere egonleku nagusia zeukan Pasaian. Pasaian pasatzen duten negua, zango genu, eta Pasaitik abiatzen zian, behen inbiara egiten, eta bultatzen zian. Bueno, behar Lapurtarra zian, itxasontzu egin nagusiak. Eta hariek esatzen zaberen, guk egiten jau zagardu, gure zagardu ezeatik ez. Menoki berbaitu zuen gutzuiak, Organeak, Donostiak, Pasiko moia Donostiko udalaren azan, eta Donostiar hiri bilduan arresiz barne bizitzen zian jauntxo horiek zuten eskubidea itxasontzi horiek horritzeko, eta orda, benetako jarduera estrategiko bat izango da, zagardu eta zagardu gintza. Bueno, eta guazen, atzea, ikusi dugu ondoneko mendetan zertatzea, eta mandala 1000 urte, zer rakau. Bueno, aitatu ditugun datu horiek, arkeologiako ikerketa horiek eta bar ikusten nahi gehala da, 11. eta 13. mendeen artean itxas jarduera eta industria jarduera kriston gorakada bat izaten dutela. Gu estudiantia ginean, historia ikasi deuna, hemen bibeiekin bagabe, ibalgeio ere hoko dira, ni guatzen naiz nola Euskal Herriko historia erakutsi zigutenian guri, ematezun denaz desala hiribildu ez horrenak. Errege bat etortzeo bentzat, sortu hiribildu bat eta horraz bezan dana. Hori da lehen nuo, bazi. Eta, bueno, kontua da, arkeologian ikuspegitik batez ere, ikusi da, aizeola horiek, lehen aitan izkizuetan, aizeola horiek, kriston gorakada bat izango dute. Zarrenak, aizeola bezarra, topatu ditugu zarrenak baina eta Gipuzkoan, dia burdinarekoak. Hau da, Kristo aurreko 4. mendekuak. Burdingintza horrek baditu 2000 urte baino gehiago. Erromatarrak etorri baino lehen utiran, airea hemen burnila egiten, eta topatu dira burnila iteuen lantegi horiek. Erromatarrak etorri baino, haipat mende lehen utikan. Eta, bueno, badabe burdinolak erromatargarekuak, badabe 7. mendekuak, badabe 8. mendekuak, badabe 10. mendekuak, baino Gipuzkoan gutxi gora bera topatu ditugu 180 bat, guain arte 180 bat
aizeola abetako, topatu ditugu. 180 horietatik, 70 garaia etekoa. 11. mendetik, 13. mende artekoa. Alegia, gorakada ikaragarri egiten du 11. mendia. Kristo gorakada egiten du. Eta gero horren erantzuna izango noski, hor ikustea dara jarduera bat, gora egiten ari dana, eta azkenean hainbesteko gorakada egiten ari da, 13. mendian sartuko ala energi hidraulikoa sartuko dute, azkenean produzio hori areagotzen duteko. Itxas jarduerei dagokionez, berdinean. Momentuotan ikerketa batien sartuta nabil, Getatian hain zuzen, lehen bat jarren Lazario gaitatzen, Getaiko induzketetan hainbat bale aztarna eta bar eta topatu ditugu, eta etor gabiltza. Eta 11. menderako bale arrantza erabat sustraituta eta zabalduta dago hor Getaiko aztarnategietan ikusten bezala. Ez da, bale zur bat topatu dugu. Hor Santanderen guatzen edo bandala dira eta batzuet topatu zuten un hueso de ballena que hemos datado en el siglo XII y tal igual. Ez da, tengabeko, ez bale zur bat, da bale zurra besteik ez, zako gertuke, eta baina industria bat, bale zurrak irindako erramintak eta ez dela behin bale bat harrakatu zuela oilda itxasua dekarri zula eta ez, sistematikoki. Ordan, ikusten nahi da, itxas jardueretan ere, Kristoan gorakada ematen edala, eta lehen aitatu zioela eosketa horiek eta topatzen ikustena eta handamen edizetan eta bat, guain arte topatzen dudian hierri gaundilenak, herri txikilea, herri gaundilea, hierri gaundilenak izuzen kostaldeko herritan. Aidea topatzen. Getarian, Donostian, Zarautzen. Ordan, horra ere gorakada bat ematen, garai horietan. Gorakada horren guztiaren erantzuna izango hain zuzen dio, hiribilduan zorrera, eta hain zuzen, 12. mende bukaera, eta batez ere 13. mende hortan emango dela. Eta, testuinguru horretan, baditugu sagardogintzaren lehen aztarnak. Hala da. Eta, hemen saltotxo bat ingo dut. Jarraituko dut ordenagin, eta, ez dela, epatu bakarrik bizu. Badaude sagardogintzaren lehen aztarnak. Badaude. Adibidez, Donostiako bulebarrian indako induzketetan, hainbat egur topatu zituzten, gehienak dira ontzigintzako zatiak dira, baina horien artien badago tolare hartatze bat. 13. mendekoa da, datazioa da 13. mendekoa, bitu neurriak hemen dabe, 6 metroko luzera du, 70, bide berrogeiko argazki txar bat egarri ez dut behitu bat. Argitalpe bat egin da argitalpen baitu urte batzuen Miren Agerben eta Cesar Fernández Antuniak intzuten argitalpen bat itxas memoriak, museoko aldizkarian, eta hauxe da enbor hori, 7 metroko enbor hori, eta muturrian daga txardango bat. Ustez zuen, nola gan txardango bat, txardango hori da zuzen, hor tolarian tornelioa, tolaria da gizue torkulum hitzetik datorrela latinezko tornilio bertatik dator, alegia
igartu behitin ikusi martxan, ikusi dezakegu, dolare ardatz ikeragarri oitako bat da, hain zuzen, tokatu zuten. Argazki bat, buru aldetik ateratakoa. Ordan, amairu garen beterako, ja ikuste dugu, hori, datu arkeologiko hori, hor da nago. Bai. Iturri dokumentala. Iturri dokumentalei dauko jonez, garai hortan, hau da, 11-12 mendealde hortan, Gipuzkoa aitatzen duten dokumentu kopurua 80 bat dokumentu dira. 80, bituz euskeria. 200 urte hiri buruz idatzitako 80 bat dokumentu bakarrik dazkagu. Horrekin indute egin izaten historia 80 bat dokumentu dira. Bestia. Baina 80 bat dokumentu horietatik gehientsuenak dira bagarra aipamena. Reps in Pamplona, etin ikuntza, etin firmatze unian Nafarroko erregia dokumentu bat, esategu ni naiz Iruñako erregia, eta baita errege naiz Gipuzkoan. Dokumentu hori ez da Gipuzkoai buruzko ezer, ahi da igual, Artajonako eta gizertaz. Baina, aipamena, 80 bat hori barruan, holako aipamenak dira gehientsuenak. 80 bat horietatik, gure lurralde honetan ze ondasun zabestenan aipamenak dituztenak 16 bakarrik dira. 16 dokumentutan bakarrik aipatzen dira ondasunak. Alegia, lurrak, etxiak, dana dalakoa. Ez, aipamen bat, Ipuzkoa, punto. Senioren Ipuzkoa. 16, bat, hain zuzen 2025koa. Zagaztegia, eta bar, etxiak, eta aitatzen dira. 16 bitako bat, eta 2025koa. Baina, zer ikusko zuen. Zango ikusko benik. Jarraitut dokumentu horiek urteka, eta aurreneko da 2025, izu zen, Altzoko Olazabalako dokumentu famatua, San Juan de la Peñari nola ematen zaion Elizatxo hori, eta Eliza horrekin batea hainbat ondasun, eta 2025-etik hasita 1200 urte artekoa. Alegia, 12. Mendeko azken urte arte. Badaukagu dokumentua baita ere, 1200 urtekoa. Eta hor zer nazkau, eta guen bestaldeak, nire biotia baino, eta ez zer ze aipamen nazkau dokumentu horietan. Gure 2025 honetan aitatzea zahaztia, aitatzea begia, aitatzea zoruak, eta holaxe zahaztiak aitatzean dokumentu horietan, aipamen horiek jarri ditut beltzez eta azpimarratuta. Eta dira, normalian dira, zahaztiak, zoruak, geho bada gauza kuriosuak ez, gatzura, adibidez, lehintz gatzagan, gatzaiteko gatzura, mendiak, larriak, arrantzako portuak, hemen Mutrikuko Astigarribian, 2081an, zorua, mendiak, ibarrak, zuaitza, larriak, futarbolak, basuak, padurak, zelaiak, urak, errekak, iturriak, batzak, larrainiak, garitako eta olotako zoruak, iriak, mendiak, basuak, errotak, zoruak, sarogiak, zaztiak, maztiak, errotak, lehen ipatutako dira, nasak dira erregetan jartzen zituen egitura batzuek, batez ere isokileak, arrakatzeko egurrezko inbutu handi batzuek bezala, eta 1200 urtean balia, baita ere, aipatzen duten dokumentu hori. Dokumentu hori danak dira,
gure olazabalko bezala, handa hemen, elizatxuak eta ondasunak normalian monastegilei ematez eskilen jautxoek, erre eta jautxoek, iten dituzten donazioak. Eta donazio horietan, olazabalkoan gertatzeak bezala, aipamenak dabe. Eta aipamen horietan ondasun horiek aipatzea. Bueno, gozen analizatzea, ze mota dago ondasunak dira dokumentu horietan aipatzea. Gehiena aipatzeana dira, eta bitu, zazpila, 8 dokumentutan aipatzea. Eta zoruak beste 8 dokumentutan. Normala, zoruak aipatzea, jane berrozu jende horren. Hor da, aipameni nagusienak dira, zazpila, eta zoruak. Mendileak, 6 aipamen. Larriak 5 aipamen, zarobiak 3 aipamen, basua 3 aipamen, hazienda, behiago, idileago, 2 aipamen, zelariak 2 aipamen, errotak 2 aipamen, baratzak 2 aipamen, eta gero, beste batzuk ez ditut jarri, baliat, behin bakarean aipatzea da. Baina, ikuste zuen, azkenean, jarduera desberdinen artean, hau da, haziendan aldian bitu zuen, aipamena, 4 aldiz haunditio da. Eta gara, aipamena ez dira kasualidade bat. Azkenean, hemen gertatzen ari dana da, ondasun horiek, elizatxo horiekin, o danadalakoekin, ematen dian ondasunarek, dira errenta iturri. San Juan de la Peñari, Olazabal gailak eta bere senarrak, Olazabalgo emate hori gintzutenian, San Juan de la Peñak emendikan ateatzezun gauza bakarra zan, errenta. Errenta bat zan. Eta errentaren iturri nagusia, ikuste zuen, zer dian, zaztia. Ze esan nahi du hone guztia? Honek esan nahi du, guendala 1000 urterako, geroko mendetan ikusi duen argazki hori, ja dauneko emateala. Hau da, nekazal munduan ekoizpen iturri nagusia da zaharra, da zaztile. Eta, bueno, esan dugu frigorifiko egitzean, zaharrak ez zituen kongelatu, nola gorde, eta zagar hori mantentzeko era nagusia zen, zagardu egitea. Eta ja bukatze aldea, zagardo gintzaren den aipanerik biegin topatu etena benetik, eta mezarrenak topatu ditutenak, bat da 1227ko aipamen bat, Iruñako katedraleko libro redondo, gauza kuriosu, libro redondo. Libro rekolado izena, libro redondo. Libro redondo hortan, aipatzen da, nola, Ibarrako etxezarreta etxia, doaintza maten dute, eta errenta bat aipatzen da. Etxe horrek ordaindu behar du errenta bat. Eta errenta hortan, nuna aipatzen da, zagardua, zagardotan. Ordaindu gautela errenta hori. 1227. Orduan, bueno, baina hortian kontuak ataritzen dugu, garai urtarako errentan ematean elementu funtsezko bada zagardua. Donostian berriz, 1 urte beranduo, horrago baita ere idatzizko tolare baten, ditumak duten aipamen izarrena, deitzen dio trull. Trull berez da gaskoierazko hitz bat, gaskoieraz eta bilduan da, Donosti alderoktan da, Ondarribia alderoktan da, asko erabiltzen zen hizkuntza bat zen, gaskoieraz, gaztelera bakarrik, idazteko gradian, iparraldian hitz zen hizkuntza bat zen, gaskoiera, eta haien tolari editzen joe, trull. Eta hor, aipatzen da nola, Donostiko, hain zuzen, Arresiz kanpoko eremu horietan, arkeologikoki lehen aitatu zuten olako zehabitako, hainbat zeudela Arresiz kanpo. Gaur egunian, zezago zuen, Gipuzkoako enparantzat, eta aberira, eta lepo horietan zeuden kokatuta tolare. Hortan, labur bilduz, nik hauetatik ze esango nuke, datu hauetatik ze esango nuke, nik esango nuke, ondorengo mendetarako, alegia, 16. menderako, 15. menderako, dakar, argazki hori, hau da, gizarte industrial bat, burdingintzara,
itxasontzi gintzara, itxas garraio eta itxas jardueretara bideratutako gizarte hori eta jarduera horiek beharretara egokitutako nekazaritza daukan lurralde hori, sagardokuntza, eta agirian duela 1000 urte, ja hori sortua zegoela. Ja dagoeneko industria gorapen bat maten nahi da, itxas jarduerak gorapen bat izaten nahi dira, eta sagardogintzak ere, hor gorapen bat izan du, eta hain ez da jokoa, ze errenta iturri bilakatu da, hor egoaldian bizidean jauntxo potolo dintzat, erregiantzat, eta Bizkaiko jaunarentzat, eta Leireko abadiantzat, eta hoxo zen nik esan izkizuenak, eta eskari ez duzuen pazientzia.